Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, astean zeharreko egitekoak amaitu dituzuen ontzat, ez da ordu txarra lokuluska txiki bat eginez, loaren mundu eguna ospatzeko. Kalitatezko loak gure bizi kalitatea hobetuko luke. Baina daramagun presazko bizimodu honetan zaila egiten zaigu behar adina eta behar den moduan lo egitea. Adituen arabera, pertsona heldu batek 7 edo 8 ordu egin behar ditu lo egunean, organismoko funtzioak hurrengo egunean ondo lan egin dezaten. Loaren apnea, insomnioa, narkolepsia eta hanka geldiezinen sindromea dira loaren nahasmendu ohikoenak. Ordutegi erregularrak izatea, lotara joan aurretik jatea edo ariketa fisikoa ez egitea, ohera sartutakoan pantailak ez erabiltzea edo profesionalen eskuetan jartzea dira nahasmendu horiek konpontzeko gomendioetako batzuk. Eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean. Garagardo batzuk edan da lotara joateak lo egitea bermatu ohi du. Lo horren kalitatearena beste eztabaida bat izan daiteke ordea. Garagardoa aipatuta, gaur St. Patrick's Day eguna ospatzen dugu. Irlandan eta irlandarrak dauden munduko txoko guztietan festan ibiliko dira eta kolore berdea da jai honen ezaugarri nagusia. St. Patrick hori etzen irlandarra eta ez zuen Patrick izena, Eskozian jaio zen 1787 urtean eta pirata irlandarrek umetan baitu zuten. Eskalo bezala saldu eta hartzain modura lanean aritu zen Frantziarea ihes egitea lortu eta apaiz sartu zen arte. Ipar Irlandan hiltzen eta 1780an Irlandako patroi izendatu zuten. Hirusta berdea da gaurko egunaren ikur nagusia. Munduan zehar modu ezberdinetan ospatzen da eta ospakizun masiboenak Irlanda bertatik kanpo egiten dira. New Yorken 2 milioi pertsonatik gora biltzen dituen desfile bat egiten da eta Chicagon ibaia kolore berdez ikusi daiteke egun hauetan. Irlandarren bizilagunak diren Britainiarren inguruko efemeride bat kontatu behar dugu segidan. Gaurko egunez, 1860an Maoriei eraso egin zien Britainiarren armadak Zeelanda berrian. Taranakiko lehen gerraren hasiera izan zen Britainiarren arrazakeria eta lur lapurreten aurrean Maoriek Waitarako lursail bat babestu nahi izan zuten. Britainiarrek 3500 soldadu bidali zituzten Australiatik eta 800 Maoriren aurka borrokatu ziren. Bando bakoitzan 200 hildako izan ziren eta Britainiarrek gerra irabazi zutela esan arren, etzen ala izan. Ez zuten Maorien lurren gaineko burujabetzarik lortu. Hurrengo urteetan gerra gehiago izan ziren kolonoen eta Maorien artean. Denboran atzera eginez 1516ko martxoaren 17an Nafarroako erresuma berreskuratzeko bigarren saiakera hasi zuten gaztelarren aurka Nafar legitimistek Frantziako erregeak auspotuta. Nafarroako eta Biarnoko ia 5.000 soldadu batu ziren Nafarroako erregeak eta Pedro Mariskalak gidaturiko bi taldetan. Berria zabaltzean hainbat herritan altxamenduak izan ziren. Handinetakoak Herriberrin eta Zangotzan. Ez zuen arrakasta handirik izan ordea. Denborale baten ondorioz, Pedro Mariskalaren tropek arazoak izan zituzten mendian eta tropa gaztelarrek erregearen taldea Donibane Garazin blokeatu zuten. Eta Ipar Euskal Herrian jarraituz, 1954ean aliatuek Biarritz eta Angelu bombardatu zituzten gaurko egunez. Guztira 140 pertsona hil zituzten. 89 Biarritzen eta 51 Angelun. Normandiako lehorreratzearen atarian gertatu zen, indar aliatuen helburua Alemaniarrak nahastea zen.
astelena zen eta arratsaldeko ordu biterdiak aldera, Ameriketako Estatu Batuetako 50 hegazkin bombardaketari itsasotik sartu eta 7 minututan 40 tona lehergai bota zituzten. Biarritz erdigunean erori ziren gehienak eta 200 eraikin inguru suntsituta edo kalte handiekin geratu ziren aipatu bi udalerrietan. Erasoaren jomuga nagusienetako bazen aireportua ere guztiz txikituta geratu zen. Alemaniarrek hegazkin amerikar bat botatzea lortu zuten. Zelaitan bomba batetan gero beste bat lertzen zen, baina tarteka lokatzartean arrosa bat agertzen zen. Beti esan izan ohi dugu historia ezagutu behar dugula behin egindako akatsak berriro ez errepikatzeko. Horregatik agian egin dituzte hainbeste pelikula bigarren mundu gerrari buruz. Baina film eta telesailez gain, komikiek ere asko erakutsi digute. Horren adibide dugu duela gutxi euskaratu duten Maus, nazien sarraski esparroetatik bizirik irtendako judu poloniar baten biografia. Pulitzer saria irabazi zuen lehen komikia izan zen Maus. Eta gaur bereziki gomendatu nahi dizuegu, martxoak 17 komikiaren eguna baita. Gora komikizale eta komikegileak. Musikarekin osatuko dugu sarrera. 1945ean gaurko egunez jaio zen Elis Regina Carballo Costa. Elis Regina bezala ezagunagoa den kantari brasildarra Porto Alegren, bossa nova estiloaren bueltan ibili izan da beti eta 20 urterekin argitaratu zuen Dois na Bossa bere bigarren diskoak eman zion arrakastarako bidea. Ordura arte Brasilen gehien saldutako diskoa izan zen. 60ko hamarkadaren amaieran hasi eta 70ko hamarkada osoan bossa novaren ikur nagusia izan zen eta genero horretako kantugile garrantzitsuenen abestiak grabatu zituen. 1974ean Tom Jobinekin eskuz esku grabatu zuen Elis and Tom diskoa bossa nova estiloaren historiako diskorik esanguratsuenetakoa da. Elis Regina diktadura militarraren aurka posizionatu zen eta 1982ko bere heriotza erailketa izan zenaren ustea zabalduta dago arrazoi hori dela eta. É madeira de vento, é mistério profundo. Duela gutxi hitz egin genizuen Marielle Francoren erailketaz eta, ez dira, hainbeste ezberdintasun naiz eta urte asko pasa, bataren eta bestearen heriotzen artean. Das águas de março é o fim da canseira. É o pé, é o chão. É a marcha. Baina eguzkia nagusi da Euskal Herrian eta baikortasunari heldu beharko diogu eta noski baikortasunari eta gaurko saioari geuretik sortuak bekarekin saritua izan den Einaut Aiartzauena Braborekin bekaz eta komikigintza sariko gara, noiz eta gaurko egunez zehazki. Eta gozago jaialdiaz ere ariko gara. Marta Eskudero, Maider Altzelai eta Mai Gorostiaga hurbilduko zaizkigu laborategira. Maialen telabiderekin musikago tonu aldaketez arituko gara. Asteak azkena asteko moduan gara, beraz? Aizue, abiatuko dugu gaurko saioa martxoak 17 ditu gaur, eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok, guk zuek beste faltan botatzen genuen ahotsa askotan galdetu diguzu. Eta non da Goiuri? Bueno, lasai Goiuri ondo da, eta itzuliko da, eta itzultzen denean jakingo duzue. Bueltan da, Goiuri ezeiz Arandia, arratsaldeon. Arratsaldeon! Julen Goikoetxe horbe oso, poza hartu dugu, Bai galanta. Hasi da dagoeneko gurekin sartzen, Indartxu etorri da bueltan. Lasai, jarriko Da dugu. posten gaitu gainera indartxu etorri zanak. Jarriko dugu bere lekuan. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 552 du, arratsaldeak oraintxe 4:04 segituan 4:04 izango dira segundu gutxitan, martxoak 17, gu 3 eta ospakizun giroan gainera.
Itxasoko zeru gorriak, erdiban aidatziko ditugun historiak, ikutarak ezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik tagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik tagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da, barruan dugun pasio zuga. Bueltan dago Juri Ezeiza Arandi eta bueltan dira bere maite dutak. Ongi etorri. Eskerrik asko. Dira, Gaur goizean Julenek aulki hori hartu nahi zuen esan du, ostras, ez Juri datorrenean, zera. Makilkazok aterako no gaulki. Bai. ez darri aurratu arte kantatzeko abestiak, zulita, baldintza gabe maitatzeko ausardia, itzulita, gure begietan somatzen zen diztira, eldorain eskutik. Zein da zure maite dutago, Juri? Nik ezin dut hasi. Julen Goikoetxear begozu zein da zure maite duta? Da nairetzat. Bakarra esan diegu gaurrez? Bakarra ez egingo genuen ez diago esan, nik kristalezko kopak ipatu diat, hori bakarrik. Hortik aurrera da nairetzat. Ba, maite dut kolektiboarekin abiatuko dugu gaurko saioa, ze maite dugu Goiuri bueltan dela. Derrozaren, dudadenak galduta dantzan, azten zarenean derrozaren, imperfekzio, perfektu horiek. Behintzat zure itzulera da, Julen eta Bion maite duta, eta esango nuke bigarren kafearen lantalde guztiarena, eta esango nuke bigarren kafearen entzule guztiona, baina zuk zure maite duta bota nahi baduzu, besterik etzan falta. Ze jatorrak zaten, ez da? Nahi dugunean. Bai, bapate, Ez du asko iraungo neke. Ez. Pixkat bai. Gaur arratsaldea. Bai. Bueno, orduan hori izango da maite duta. Leku batera itzuli eta horrela eskuzabal hartzen zaituztenean. Barruan dugun pasio zugarra. Barruan dugun pasio zugarra. Eta aurrera egiteko guk zozketa giroan murgildu behar dugu. Hori ere badu, Juri, zozketa mordoa azken aldian. Gaurko sarrerak atzo entregatu genituen. Horen txinez gogoratzen, June orduratu zen, irabazlea nor zen? Olaia. Bueno, igualio. Tongo! Ez, abixeutua dago, ez dakit. Tongo, olaia, Ez, tongorik ez dago hemen. Baina gaur arratsaleko 8 izango da Daba-Daban, Gartxotun zain Letonaren disko berriaren aurkezpena, Gau proiektuaren disko berriaren aurkezpena hobesan da. Eta Odeirekin batera izango da, antxe, holtza elkarbanatuz momentu batzutan literalki, beste batzutan kartela elkarbanatuz. Sarrera horiek atzo zozkatu genituen, baina badugu beste zozketa bat martxan, hain zuzen ere, ETS-ek datorren ilonen, martxoaren 24 eta 25 Azpeitian eta Errenterian edota Horeretan eskainiko duen kontzertuaren edo eskainiko dituen kontzertu horitarako sarrera bikoitza bana, alegia. 4 sarrera, baina 2 paketetan dauzkau. Kosta egitete beti kontzeptua bargitzea, sarrera bikoitz bana izango litzateke. Edo bina sarrera. Irabazle bakoitzarentzat, bi irabazle eta bakoitzarentzat bina sarrera, ezta? Hori da. Hori da. Baina sarrera bikoitz bana ere balio du. Ba, asmatu behar duzu, zein den kantu hau. Bai, gau honetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte, zure eskuak. Gauza bat, esango dizuet, Jendeak esaten du diskoa grabatzerakoan bateria bakarrik entzutea tristea dela, baina Ahotsa soilik entzutea ere gauza gogorra da, tristea. Bai, gau honetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte, zure eskuak. 6-lau-lau, 6-iru, 2-bederatzi, 6-lau-lau, 6-iru, 2-bederatzi, hauxe da naiz irratiaren WhatsAppa, bertara edatzi bar duzue, oraintxe esanez zein den kantu hau. Ez dira zu guzten parte hartzen ez da? Ez, atzo, pentsa, Oiana Maritorenak eskatu zuen baimena eta Iker Gurrutxagak eman zion. Bai, baina zu zu zara, legia, oso bigarren kafea. Oian astean biniturtzen zego, baina zu ja egunero, ez dakit, galdetuko diogu. A ber, Ikerrek emango dizue. bai, zu guzti? Ni guzti baietz.
Bueno, Kontua da guk ere moralki nola ikusten dugun hori, ez? Ondo ikusten duzue? Bueno, ikusiko dugu, nik ikerrekin hitz egingo duz eta gero-gerokoak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta hau etzen entzutean nahi zenutena, hemen nabil oraindik zera, emozioa zin kudiatuta. Ez dira urrun geratu Ametsik ederrenak Udazkenean kaleratuko duten disko berriaren aurrerapen kantua da hau, Atik Bera. Diskoa Muir Estudioan grabatu eta ekoitzi du Eraulek berak. Bat izena eramango du, Eraulen itzulera, nola gaite esango dugu, badelako alako somatu dugun eta bizizan dugun utxunetxo bat. Eta kantua ofizialki martxoaren 24ean kaleratuko dute, baina aurrerapen modura entzungo dugu, behin bakarrik, Mugan taldeko Pablo Zurutuzak hartu du parte bertan, eta ez da izan parte hartzaile bakarra, eurekin batera, Nosi Asier Beramendi, gitarra akustiko hitzetan eta hotxean, Oriol Flores baterian, Germán San Martín, piano, Burlitzer, jamon eta melotronean, Nagore Sanz baxu elektrikoan, eta Pablo Zurutuza izan da ahotxean. Jon Bidaurrek egin ditu grabaketa eta nahasketak, Santi Kapotek masterizazioa eta Mikel Elortzak azaleko argazkia. Ustu zizuna Tabernan edan ez da Begiri politenak
Eraulen berriena badator, datorren martxoaren 24 izango da, beraz, kantua kaleratzeko momentua, ahatik bera, kolaborazioan Pablo Zurutuzan, mugan taldeko abeslari dena, eta kantu ederrau, utzi digutena eta bigarren kafean entzun berri duguna. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Tarramarra. Eruan zoriera, euskal purista bat zoriera, eta zorien hiliten da, suizida bilen da. Bueno, urrengoa. Ze aldatu behar da, drogatik, inklusibo izateko. Drogatik? Inklusibo izateko? Legeztatzia? Biara munekoa. Bai. Gehiago? Prezioa. Bai, joder. Zein batean dago kokaina gramoa. Gustauxa. Gehiago? Formia. Formia? A ver, ze formako? Itziar? Adito zaela? Bai, bueno, anitza, abstraktua. Gu anistazunaren alde gaude. Bai. Hori da. Eta azkenik, ze aldatu behar da humoretik, inklusibo izateko. Wow! A ver. Jendea. Pablo Motos. Jendean buru. Bai, Pablo Motos, bai. Bat, bale. Segixau. Tu y Melody. Beti igualak. Baina berez, humorea badauke horrek, ja. Bai, osea, ja, bai. Río cringe. En el orto. ¿Rollo qué? Osea, Río cringe. ¿Rollo qué? Cringe. Ikusten dezu zerbait sufritzeko, baino bere humorea badauke horrek. Asteazkenero gauerdiko 12etan, naiz irratian, Tarramarra. Oso hitz gogorrak, ez? Vale. Sufrimentua eta humorea. Eta igandean eguerdiko 12etan, naizen YouTubeko kanalean. A ber, entzule batek idatzi digu ez ziola denbora eman lehiaketan parte hartzeko. Nik ez da egitik Ergurrutxagak hau, ontzat emango ote dizuen, baina, bai, zuek uste duzu baietz? Iker Gurrutxaga bihotzoneko persona. Bueno. Egia da. Pista bat emango dizuegu, kantu hau Sumendiak da eta ez da hau entzongo duzuena jarraian. Alegia, musikari gabe, ahotsa isolatuta, adimen artifiziala erabilita, hause da asmatu behar duzuen kantua. Bai, gaunetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte, zure eskuak. Adimen artifizialak asmatuko luke? Sango nuke adimen artifizialak asmatuko lukela, baita goiurik gaur zer gozaldu duen. Adimen artifizialak ezin du asmatu hori. Ez? Ez du lako gozaldu. Ez du lako gozaldu. Munduan jabe, ginela sinestarazi. Ba, asmatu behar duzu zei kantu den, eta ez entzuten ari garena, hau Sumendiak da, baina beste hau. Bai, gau honetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte, zure eskuak, eta guztien gainetik. Eta mezua biali behar duzu 6 lau lau, 6 iru, 2 bederatzi, bederatzi lau telefonora, 6 lau lau, 6 iru, 2 bederatzi, bederatzi lau telefonora. Asmatzen baduzue, zozketa egingo du asmatzaile guztien artean, eta sarrerarik geratzen ez den arren Azpeitiako eta Errenteriako martxoaren 24 eta 25 kontzertuetarako zozketa bikoitz bana, edo sarrera bikoitz bana, edo bina sarrera dozkago zuen artean zozkatzeko. Eta matematikako irakasle bat inigo asentziorako. Bi sarrera bakoitzan, alastuntan izan da matematikaren nazioarteko eguna. Baina komiki giroan murgildu behar dugu, eta paso giroan hortxe hobeto moldatzen gareta. Horre Sumendia gara, neguriko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
asko eman ditu basoa zaintzen. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatuko dituen zirkuitu nazionala eratzea da Geuretik sortuak proiektuaren helburua. Udalbiltzak sortutako ekimena da eta duela gutxi aurkeztu dute bigarren ekitaldia. Aurtengo berrikuntza nagusia, komikigintza ekimenean txertatu izanetik dator. Literaturgintza, zinemagintza eta antzerkigintza diziplinekin batera, komikigilei ere leku egintzaile bigarren edizio honetan. Beka eskaeretara 4 diziplina horietako 60 proposamen jaso dira eta ekimeneko sustatzaileek adierazi duten moduan, askotarikoak eta kalitate altukoak izan dira. Empatia basoa mozten hasi da eta zurekin amestu. Hautatuak izan diren proposamenek 3 asteko egonaldiak egingo dituzte herri ezberdinetan eta dagokien alorreko sorkuntza lan bat ondu beharko dute. Sortutako lan guztiekin 2024an kultur zirkuitu bat egingo da eta Geuretik sortuak bekaren deialdi honetan sortutako ekoizpenak ikusteko aukera izango da. Komikigintzaren alorrean onartu den proposamenetako bat Eñao eta Jartzaguena Braborena izan da. Aspaldidanik da ezaguna bere izena komikigintzaren munduan. Amasa Bilabonan egokitu zaio Aiartzaguenari egonaldia eta egun hauetan bertan dabilela aprobetxatuz, Geuretik sortuaken inguruko ez eta bere ohiko jardunaz hitz egiteko gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Eñaut. Arratsaldeon zuei be. Zer moduz gara? Ondo, urduri oina apur bat, baina lasai. Azkarken dugu ju urduritasunak. Eñaut, martxoaren hasieran eman zen beka irabazleen berri eta jada esan liteke lanean hasita zaudetela. Nolakoak ari dira hastapen hauek izaten? Bueno, bekan berri eukina benien, izugarrizko posa, ez? Izen zen, egunien bertan hor, aurkezpenan egunien eta apur bat asaltzen ibili ginen komikigile ontzako eta egize zen euskerazko kultur sortzaile guztixontzako olako aukera bat eukitie ez da oikue, normalien hori ez, kultur sorkuntza bera saritzea edo hori bultzatzea ez da oiku iseten eta orduan beka deialdi hau itzela da guretzako. Eta itzelezko posa, ez? Eta poso horren ostien segiduen etorri izan arduri ebe bai, ze karo. Oin lan inbida, oin sortu inbida, ez? Eta hortxe, ze herri egokitu jakun, eta herri horretara zelan moldatu, gure proiektuek, eta oso gustora. Amasa Bilagunan be ontxe ja astebeteko egonalditxue injot, lehengo egonalditxue, eta oso harrera ona injostie, bai herritarrek, bai udaleko ordezkarixek, bai elkarte ezberdinetako kidiek, eta oso eskertuta. Hori da ez, Eñaut, nolabait ere badu ez, improvisaziotik edo azkenean beka esleitzen dizute, baina gero zerri tokatuko zaizun, herri horretako errealitatea, garatu behar duzun proiektua herri horretara zer moduz egokituko te den, hor faktore ezberdin asko daude. Bai, badeko berezitasun hori, ezta? Azken baten, zuke, proiektu bat aurkeztu beharra dau, beka deialdira, ez? Eta proiektu horretan apur bat, ze idea, ze asmo, metodologia bat, zelan landuko duzun zure asmo, eta kontu guzti horrek aurkeztu behar baina, karo, gero ez dakizu ze herritan tokauko jatzun, ez? Orduen gero herrixe esleitzerakuen edo herria toketan jatzunien, zuk moldatu behar dozu herri horretara zure proiektua. Nire kasuen nik baso ustiapenari buruzko, eta ekologismotik eta aurkeztu nahen proiektua, eta Amasa Bilabonan toko jatenien, segiduen ipini nintzen, ez? Harremanetan udalakin, eta hemen horren inguruen, eta badeki adibidez udaletik horren inguruen lanketatxo bat oindala urte batzuk hasi zien eiken, landaketa batzuk, eta apur bat, eta orduen oso ondo etorri jate, ez? Orduen hor bai egon da, horra egokitu, eta baina gero azkenien bai da, zure proiektu hori herri horretan lurreratu behar dozule, ez? Eta herri horretako ezaugarrixekin, herri horretako kultura, herri horretako historia, eta horretan ibili naz aste honetan, ez? Amasa Bilaguna gertutik ezagutzen. Eta zer nolako herria topatu duzu lehendabiziko aste honetan? Bueno, ni egixe esan eta holan, baso ustia benetik eta holan, karo, Bizkaitarra izen da, eta Bizkaian deko udana pinue eta eukalitue, eta Amasara joan da zen, hemen... Biodibertsitatea dago. Hemen, ez da pinurik, eta gero bertakoek ez dut eztien, ez? Badau behituan ez dakiz zer, eta alderatu ezkero, ikusten da lanketa bat badauela enjez.
inguru natural itzela deko, Bilabona, Amasa Bilabonak, hori ez, landagune oso handi bat deko, ez, eta horre bilinaz, hori koitxik bera batetik bestera ezagutzen, eta benetan politxe, hasiera baten hor, Amasa Bilabona ezauztien nien, enekixen, ez, zer topokuna den, enaben asko ezagutzen, eta benetan zoragarrixe herrixe. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, getar taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku. Geuretik sortuak beka honetan einatu esan dugu guztira 3 asteko egonaldi egingo duzula Amasa Bilabonan, orain lehendabiziko arizarra egiten, gero apirilean egingo duzu bigarrena. Pentsatzen dut lehendabiziko aste honetan Amasa Bilabonara iritsi eta zakua zabalik hartu eta belarriak eta begiak erera bat zabalik, batarekin eta bestearekin hitz egiten pasako zenuela astea. Bai, hori da, hasieratik ez, apur bat, gainera ardura hori bebaneuken, proiektuen funtsa beka honen ezaugarri nagusietako bat, edo helburu nagusixena hori da, ez? Herrire egokitzie eta herritarrak ezagutzie eta gertutik ezagutzie, ez? Orduan bai esan, nogazen bidot berba, da horre ibilinaz, badau zunbeltz elkartea eta honek mitologiakin lotuteko, olentzeron ibilbidea, eta bai gau beltza, eta udako solstizitxoko, akelarre bat, eta ospatzen da, eta apur bat, eurekana jo nintzen, Aizkarri menditaldekoekin be baneuken aurretik harremana, eta eurekin segiduen ipini nintzen harremanetan, eta atzo eren egun ibili nintzen bertako kide bat, 3 orduko ibilaldi bat egin genduna erratzaldien, herritarrak ezagutzen, atzo beste bertako lagun batzukin trago batzuk hartu, eta danek eukien zer raporta komikireko, nik ezagutzen dutan, ez dakiz zer, historiatxuek, informazioe, kontu izango da hori dana, zelan arilkatu eta zelan emon zentzuat komiki bateko historia bat osatzeko, ez? Baina, bai, hori, herritarren aldetik itzelesko harreri eixen da, eta niretzako hori, informazio iturri oso importante bat. Hori da ezta, proiektua aberasten duen neurrian eraldatu ere egingo du, hainbeste iritzi eta hainbeste inguruaren inguruko hainbeste ezagutza jakiteak. Bai, horre, hori, ingurumen teknikaritza salaitzea batu, eta eta hau zelan ikusten dozu, eta ez dakiz zer, eta berak datu batzuk emoztezan, udaletik eta injedekien planan barritan mozten bebai, eta gero egon, Aizkardikuekaz, eta eurek beste iritzi batzuk, eta beste informazio zer batzuk, eta batzuten ez da usadoz, edo eta gero foru aldundixagaz ez dakiz zer, eta horrez, historiatxuek euren arteko, piketxuek eta bebai, eta hor, batzuten informazio asko, beste batzuten gauza batzuten iritzi kontra jarrixek bebai, eta gero gaur egonaz, udaleko ordezkarixekin bebai, eta esaten izan dut, oinen biotena da apur bat nire baitara batu, kasuri pez inori, eta gidoie idatzi, eta gero izango da berriro herrire zabaltzeko momentu, baina bestelan danek gure da hor parte hartu, eta da a ber zelan egiten dugun, komikixe itxi behin biko dalako momentun baten, ez? Aste honetan, zuk buruan zenuen gidoiaren agitura asko aldatu da? Bai. Baneuken, baneuken idea batzuk, neuken gidoi bat, azken baten gidoi bat eukitxik ez eukelako zentzurik, baneuken ideia batzuk, eta bai, gero, astien zierbe aldatzen joan da, gogoen dekote aste hartien usteoti, horri ideia zaparrada bat eta inaben, eta ja zin nintzen apur bat, buruen dekoa zen ideak sartuko duaz, eta ia zer urtetan dan.
eta gero atzo bertan barriro goiti bera, eta bueno, hau aldatuko, eta aukenduko, eta hau gehituko, eta ondino ben ikuste asko aldatuko dela. Komiki batean bilduko duzula esan dugu, egonaldi honetan biltzen duzuna, eta zu buruan zeukazun ideia hori baso ustiaketaren inguruan. Ez dakit, komikian beran gero islatzeko, irudiak laguntzen ote duen horrelako gai bat testu soil liburu batean biltzea, baino errezagoa egote den eduki bisualago izan litekeen ez komiki batean biltzea eduki hau dena? Ixen leike, ez? Azkenien komikixe bada hor astute edo baztertute dauen zer bat, ez? Arlo bat, literaturan baitan beti esaten da literatura txikia edo bestelan bai esaten da zinean lenguzu txikia dala bai aipatzen da komikia. Egixe da azken urtietan Euskal Herrixen eta euskarazko komikia badabilela izugarrizko indarra hartzen eta hor jente diferenti egin dauen lanari esker, hor bai Xabiroi aldizkariak eta gero komikigile oso onak deko guzlako Euskal Herrixen. Eta nik uste komikiak laguntzen dabela, ez? Gauza batzuk helarazten. Nire kasuen nik umientzako komiki bat eiki edekot buruen, ikusi hotelako, azken aldixen euskeraz atara dugu zen komiki original gehienak, ez? Apur bat ja publiko helduen gana bideratute ondiela iruditu dute, gero badauz, ez? Aur besoetakoa eta olako zer batzuk, baina horretan umorea bai da apur bat helduei begirako umore bat, ez? Eta, ez dakit gero zer urtengo da, baina nire helburu bada umiei apur bat balio ekologista horrek helarazti, ez? Eta orduen, hori izango da helburua. A ber, ia zer urtetan da. Beraz, pentsatzen dut historia kontatzeko modua ere, ja, zehaztuta daukazu, beraz, hori zehaztuta izatek ere lagunduko duela, ezta? Aurrentzako fokalizatutako historio bat izaki horrek, ja, eduki aldetik eta edukia nola antolatu, nola kontatu? Bai, egiz izan, niretzako erronka bat da, ze, karo, ni komikigile moduen ibili izenaz, ez? Beti komiki tirak, komiki laburrek eta egiten, baina kasu honetan, 15-20 horrialdetako komiki baten behar dugu, eta karo, sekule ez dut idatzi hain gidoi luze bat, ez? Eta gidoia zelan egituratu, zelan hasi, zer sartu, zer ez sartu, hasiera baten pertsonaia piloan neukezen sartute, gero hasi nintzen pertsonaia kentzen, bestelan horrek historiari kenduko zelako azkenien arixeri importantzia hori, eta pertsonaia horrek ezingo nabezalako danak garatu, gero berriro gogoratu ez, umientzako dela, orduen larseri xu ezein. Horri bilinaz, bueltak emoten, eta ikesten, niretzako ikaste prozesua dalako, baina, bai laguntzen dagoela hori. Umientzako da, zentrauzaite horretan, saiatu, zuk nahi dozun mezu hori desglosetan, simplifiketan, eta gero hortik eraikitzen estrak, ez, esan daian. Ez dakit, aste honetan Domasa bilagunan ezagutu duzun pertsonaiaren bat agertukote den zure gidoi horretan? Ez dakit pertsonaia konkretuki agertuko dien, baina nik uste izenen bat edo horre agertuko dela, ez dakit, Alaitz ingurumen teknikarixia zegoen nintzen, Aitziber Basajaun liburu dendako, Zunbeltz elkartekoaz, Oiana Iguaran epe lagundu osten, gero Bixente Iguaranega zegoen nintzen, kriston buelti emon gendun mendixen zier da, esaten, hau honek emoten dau, Bixente gaiek pentsetan, honek emoten dau, Basajaun bera, ez? Basue zaintzen eta hor izkardikuek zelan ibiltzen dien, basoko bidiek garbitzen eta basue zaintzen eta eske hori, segiduen etorri daten burure Basajaunen irudi hori, ez? Eta esaten eske Basajaun edo Basandere ongo balitz nik uste zeregin hau beteko leukela berak, ez? Basoen kudeaketa eta ekologia aipatu dituzu hasieran, zergatik? Gai horiek zergatik hautatu dituzu?
Nik uste dela guk herrixen dekogun egoeri gaitik, ez? Ni urretarra naz, bizkaitarra, eta han inguruen badeko gai hori pilpilien dago, ez? Baso guztiaketan inguruko gaia, bai monokultibuek eragiten dauzen kaltiek, ez? Pinue dekogu, pinue izen da nagusi oin arte, pinue gaixotzen hasi zanien oin urte batzuk eukalitu esartzen hasi die, eta niri basu eta mendixe, niri pertsonalki pia guztetan jate, ez? Nire aixialdirako, nire arnazgunen moduen, eta ikusten dut hor norabide aldaketa bat emon behar dela, eta horren aldeko apustutxu egin gure naben, eta hortik etorri da ideia. Etekin ekonomikora erabat bideratuta dago, jarduera esan genezake, eta horri zentzu horretan esaten duzu buelta matearen kontu hori. Bai, oin arte hori, ez? Beti etekin ekonomiko hori, eta nik uste, bestelako aukera batzuk onleik ezela, ez? Karo, nien az aditua gai honetan, baina, hitzaldi batzuk, eta, jente ezberdinekin berbainde, badauzela beste alternatiba batzuk, beste kooperatiba batzuk, beste elkarte batzuk, ez? Inguruen. Eta, horrekaz nik uste einlik ezela bestelako lanketa batzuk, ez? Eta ikuspuntu ekonomiko horretatik, edo errentagarritasun ekonomiko horretatik aparte ikusi behar dugu, gaur eguneko jendarte eredu honetan, ez? Dana pixaka, dana askar, dana gero eta gehiago kutsatzen dugun honetan, zuek etorkizunien baso osasuntxu batzuk eukitxe, edo landagune osasuntxu batzuk eukitxe, eze importantia izango den gure osasun, bai fizikorako, bai mentalerako, bai arnazgune moduen, eta nik uste hori azpimarratu biherko dela, etorkizunien nik uste horrek eukingo dagoela bere, etekin ekonomiku edo errentagarritasun ekonomiku eukingo dagoela, inkluso, ez? Eta zentzu horretan einaut, belaunaldi berriek dute gakoa, ez? Belaunaldi berrien gandago giltza nola baitere, eta belaunaldi berriei egoera zein den azaltzea, zertara bideratzen ari den, eta zuk aipatzen duzun bezala, ez? Beste modu batzuetarako ustiapen ere existitzen dela kontatzeko, kaso, komikia, formatu hori egoki izan liteke. Bai, hori da helburue, udalien interesa saldoa bien, ez? Eta esaten gero igual eskoletan landu leike, edo irakurri genke, edo, ez? Ikusiko dugu. Azkenien komiki bat ez dugu mundue aldatuko, baina, mezu hori zabaltzeko beste bitarteko bat izin leikenez, horrek gure aletxu ipiniko dugu horretan. Oikoa jurtu da gau bat elkarrekin pasa, mezu bat bidaltzea hortik biegunetara, ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonean, ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean, noiz bihurtu da maitasuna tabur, eizeak eramaten dituen hitzorietan, noiz bihurtu da. Aipatu dugu einaut, gaur dela egonaldiaren azken eguna, esan diguzu, orain zure baitan bilduko zarela jasotako guzti hori horri forma eman, eta nondik tira ikusteko. Beste bi asteko egonaldiak geratzen zaizu, kontatu litekenen arte behintzat, beste bi aste horietan, zer egingo duzu? Bai, oine hori, gidoi egaz ibilinaz, informazio batu eta apur bat gidoi hori zehazten, asmue da behintzet, urrengo egonaldi zen, ja historiboardaz edo zirriborruaz hastie, eta apur bat pertsonaiak bebai ja finkatute ukingo duazela, espero dut, eta orduen pertsonai horren diseinurako adibidez, bai da asmue, Amasa Bilabonan bi ikastetxe dauz, ikastola eta eskola, orduen saiatzie ikastetxetako ikasliekin, aurrekin, eurekin parte hartze saio batzuk egiten, eta apur bat eurek euren ekarpena indeixela komikire, eta pertsonaien diseinuak adibidez euren ekarpen hori eukin deixela, ez? Orduen hori izango litzik asmue, ia ikastetxeekin harremanetan ipintxe lortzen duan, eta hori, ez, apur bat, zelan imaginetan da bezan eurek pertsonai mitologikoak, zelan imaginetan da bezan komikiko pertsonai ezberdinek, ez, eta eurek marrastu deixiezela, edo proposamenak egin, eta gero nik, hori komikian zehozelan jaso, ez? Hori izango litzike bigarren aste horretako asmua, eta ja nik uste hirugarren aste horretan saiatuko nazela ja
komikia bera ja apur bat saiatzen bai marrazkietan eta ja lokalizazio horreia argia okingo du esenien, apur bat lokalizazio horretara joen, argazkiak atara eta ja marrazkietara begire, ja, azken komiki horretara begireko baina zertzeladak markotzen joen. Gero ja komikia bera aurrera omaitu bierko dugu, hiru astetan ez da moten denporarik, ez komiki bat eiteko, baina, irailera bitarte, irailen aurkeztu bierko dugu komikixe eta badau denpori. Hirugarren aste horretara iritsitakoan, hor zure buruari izaten dizu behin ja irudiekin hasten zarenean onarte. Gidoia eta ekarpenak onarte, hemen ja, orain ja, jasotako guzti hori islatzea da, lana. Bai, hori itxengo da, ez? Lehen esan dako, azkenien oin behin bierko dutela, ez? Nire baitara batu eta inorik kasurik ezen eta apur bat gidoi hori mamitzen joen, gero ongo da, ondino ekarpenak egiteko aukerie, baina bai, hirugarren aste horretan ja izango da, ja hemen aurrera inbier dago naiz, bestelan olako gauzetan askotan onalzara ekarpenak jaso eta jaso, beti arte, ez? Eta bai, nunbaiten ipini bierko da muga hori eta hortik aurrera lanera. Geuretik sortuak bekaren aitzakian gonbidatu zaitugu einaut, baina geuretik sortuak beka zaratago ere, einaut aiartzagoenak badu bere ibilbidea, irudiaren mundu honetan, komikia, karikaturak, horma irudiak, animazioak, denetik, akuarelekin ere bai. Hor zure sareetan pixka bat ikertzen ibilita ikusi dugu, hainbat argazki mendian, mendi puntetan eta eserita jarri, eta hortxe akuarelekin margotzen. Hori ez dakit, zure ofizioa, zure lana da, baina hori kasik ere terapia modura ere balioko du horrek, ezta? Bai, argi eta garbi. Bai, oindala urte eta piku, 2 urterantza badu akuarelen historia hau, ni marrazkilaria naz, ez? Ni ikasketa ez, arte errakik ezina bezan, eta ero marrazkilari moduen oindala, ez dakit, 6 urte edo hasi nintzen autonomo moduen, marrazkilari moduen, hortxe, ez, nire gora berekin eta nire zailtasunekin, bai, hori, aipatu duzu moduen, ez, komiki tira, karikaturak, horma irudiak, apur bat sartzen zen dana, ez, apur bat, heltzen dien proiektu kasi danei baietz esaten, ez esan eskero gero lanik ez eukitin beldur horrekin, eta bai, eta akuarelena etorri zen, oindala hori, urte terdi, 2 urte inguru, hor interneteko lako kurso batzuk eta begitzen, eta akuarelak, eta ez da, eta honekin hasiko naz, eta pasada bat, ez? Hori, mendire joen, eta erritmo mantxo horretan, ez? Mendire joen, lasai geratu, eta hor, egon, ez? Akuarelekin, naturaz disfrutetan, fijetan, ez? Begiratzen, azkenien da menditxei begiratzeko eta menditxez gozatzeko beste modu bat, ez? Hor kontu izeten da, hori, akuarelekin enbier dotenien, normalien edo bakarri joeten naz, edo bestelan, bai bikotiek, neskalagunek eta bai gurasuek itxaroten dozti, baina bestelan ino sanaixiaz eta holan joan izena zen eta, baina inaut, atar argazkiz eta gero etxien ingo zu. Hori ere bada, ez? Zure baitara biltzeko modu bat, akaso, bilaguna jasotakorekin hori egin beharko duzu? Mendira joan eta antxe, egon? Egonaz, atzo be adibidez, ja esena, atzo goixien zier, neuken inogaz, nintzen inogaz geratu, eta, aipatu guzti esan horri leku batzuk, ibilbide batzuk eta zera, eta esena, banue horrantza eta ni bakarrik, eta buelta bat, eta ja amaiera alderantza, antxe erreka bastar baten, jesarri, antxe, eta akuarelak atara, beti motxila normalien olako bueltak emoten nuenien, beti ukiten dutaz akuarelak aldien, eta hortxe, geratu, ordu bete izeten da, gero akuarelekin, normalien hor gutxi gora bera kalkulaute ordu bete inguru angeldixen, azkenien eperdixe gortu iten dalako. Eta hortxe, bai da terapia itzela, ez, akuarelena. Dakizunaren transmisio ere bada, zure pasioen artean ez da, gazteekin eta tailer eta saio ezberdinak egiten dituztu, bada afiziorik gazteen artean? Bai, badau. Hor kontu hori, beti saiatzen naz, esaten, hori landu beharra dauela, apur bat eurek animetan, ez? Arratsaldetan ni zornotzan egoten naz, adibidez, akademia baten astegunetan, marrazketa klasiketan moten, batez be umiei, zornotzako bertako umiei, baina gero, hori aparte be egiten dutaz, ez? Tailerrak, bai urretan, bai beste herri batzuten, eta badau afizinue, eta nik uste hori, ez? Gero, nik uste marraztiet danoi guztetan jakule, baina kontua momentu bat heltzen da, nun ez dugun garatu eta lotxatu behiten gara gure zer horrekin, eta orduan
Hori, ez da lotxa horrek apurtu eta, bueno, saiatu, garatu, landu eta azkenien beti entzuten da, ez nik horretako ez balio. Eta ez balio dozu kontu da, ez dozule praktikau, ez? Eta nik uste badauela, gaztien aldetik badekile interesa, gero kontu da, hori garatzeko denpori bierdala, eta lehen esan dako, ez? Gaur egungo jendarte eredu honetan, dana prisaka, dana sobresaturatu egun honetan, denpori atara bierdala olako gauzetarako, eta hor egoten da gero erronki. Bukatzeko inaut, geuretik sortuak bekarekin batera, kontatu liteken beste egitasmori bai, eskuartean? Ontxe horre badekogu, argia aztekarixeaz badekogu beste proiektu bat, hor bere sasoien xapoketan karta joku atara gendun, eta oin aur txiki hauentzako hor idazten ikasten dabizenentzako badekogu golako proiektu bat, bai animaliekin eta lotute, bagabiz hor arantzadi elkartiaz eskoletako urmaelen saretako panelak eta egiten eta bestelako egitasmotxo batzuk eta urtetan die, Hondarribiko historiari buruzko unitate didaktikoekin jarraitzen dugu, egitxe esan proiektuek badauz, kontu da lehen esan dutena, ez? Batzuten egiten da lanik ez dau, eta gero derrepente satura egiten da, ez? Baina, bueno, danai helduko zau eta ingo aurrera. Pozten gara inaut, eskuartean proiektu asko izateagatik. Geuretik sortuak bekaren inguruan esan diguzu, iraila alderako lan entregatu behar duzula, beraz badaukagu, aitzekia bat berriz ere elkarrekin hitz egiteko. Mila esker gaurkoan bigarren kafera horbiltzegatik, eta segi ondo. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko inauti eta eskerrik asko gure entzulei entzungo duzue. Julio Bernek munduaren erdiguneraino iristeko saiakera egin bazuen, hemen baten bat badabiela, gure estudioren atarian mundua zulatu eta erdigunera iritsi nahian, eta entzungo zen duten, sentitzen dugu, baina laizter bukatzen duten. Hau da, bizita. Keep calm and bigarren kafea. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu gautzu bezan plazan. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garriak
kantatu geunzu bezan plazan. Horrelakin genizaioke, gaurko bigarren ordu honi edo horrelakin genizaioke akaso edozein eguni, baina martxoa badoa aurrera 17. du gaur, esan dizu egun bezalaxe, eta 17. izatearekin bat, ari da, pixkana, ahozago jaialdiare aurrera egiten. Joan den astean aipatu genuen, oraindik erdigunera heltzen dabil, orain erdigunea atzean utzita dabila, maldan bera, frenorik gabe, narrazioak ez du frenorik, ez da zalantzarik gauan, Mai Gorostiaga Pozo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, ala da bai, frenorik ez dugu inoiz jarriko narrazio munduan. Baina bai egia da, azken astean ja sartzen ari gara jaialdean, astelenen ahozkotasunaren nazioarteko eguna, egun berezia guretzat, bolorik, saiorik ez dago egun hortan, gu behar den bezala ospatzeko eta disfrutatzeko, baina bai... Baina gauza berezi bat gertatuko da? Seguro bai, seguro bai. Vale. Tiririri. Egonan basan, edo ez basan, zargizu ez baikala basan. Maider Alzelai, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Atzalde onda, eskerrik asko. Zenbarren kafea duzu gurekin, ez dakigu? Ez dakigu, baina ederra beti. Zenbat aldiz konta daiteke ipuin bera bizitzan? Puf! Nahi adina. Nahi adina. Kafeak ere gurekin nahi adina. Hori da, placerra. Marta Escudero, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mexikotik datorre Marta, eta, oso jaialdiko artista gonbidatu internazional nazioarteko horietakoa da. Horari da, kafe Amerikarra hartzen, bigarren kafean kafe mota guztiak ematen baititugu, eta zoragarria dene Josu Marotok egindako ilustrazio horren gainean, Mai Gorostiagak, 5. saioaren aitzakian, oparitu zigun katilloan kafea hartzen. Denak orkestuta, denak ondo? Ederto, primera. Atzo Marta Escudero ezagutu nuenean, kontatu nion, nahi balin bazuen etxean, Mexiko asko maitu dalako banituela tequila mota ezberdinak. Eta tira, eta badaukat gainera Mexikotik duela gutxi norbaitek ekarri zidan mezcal botilla. Eta hori ja, begiek horrela egin zioten. Cuando hablamos del mezcal, los ojos te estallaron ya. Eso me suena, esa palabrita me suena. Bai, dena kontatu daiteke Goiuri. Dena kontatu daiteke. Goiuri ez eizarandiak ekarri zidan, bere azken Mexikoko bidaitik mezcal botilla hori, eta hortxe nabil, pixkana, lo voy oyendo a sorbitos de vez en cuando, y dejándome llevar por el ahumado del mezcal, ese aroma a humo tan rico. Bueno, Mai, zer modu zabiltzate, zer muzu azte, egia esan zaila da, ahozago aipatu dugu azken astetan, ez da aste buruetan gertatzen, ahozago geldiezina den gurpil bada, aipatu dugun bezala, eta beraz aurreko aste buruan, zure buruan bazegoen larun bateko eta igandeko emanaldiak baziren, baina nahi gabere astelenat, aste arteat, aste zer egunero, eta orain ere berdin, aste buruan murgildu zarete, hartzen du indar gehiago aste buruak, baina asteak ere ematen dioz, jarraikortasun hori. Eta ez da gelditzen, adibidez, azken aste honetan, izugarri politiak izan da adibidez Tolosako gala nagusia, umentzako gala, esango nuke ahozkotasunaren jaialdetan oso gutxitan egiten dira umentzako gala bat. Galetan parte hartzen duten arratzaile ezberdinak, beraz kolore paleta ez dakit izugarria ikusteko estilo ezberdinak, eta narratzaile ezberdinak, punta ezberdinetatik etorritakok. Eta Leidorren ospatu genuen, 300 gerturatu ziren ikastetxe guztietako, Tolosako ikastetxe guztietakok, eta zoragarria, magiko izan zen. Eta, Martak adibidez, aipatzen zuen ze polita horrelako ekimena, umentzako gala bat, non umek ikusten dute horrelako aukera, eta ezagutzen dute hain gertutik ahozkotasuna zer den. Ederra da kantu bide bat ez, Mai? Ez kinon ezagutzen, baina oso kantu ederra entzun dugu. Eta oso aproposa. Bai, uste dut, iaia ahozkotasunaren kantu erreferentziazko bezala ere erabil genezakela. Begi da Koplen inguruan gauza asko egin direla Euskal Herrian, baina bai, kantu...
Bai, urterari gara bai bilatzen horrelako abertzein dan, aurtengo himnua. Guain dala bi urtea zeurea izan zen goratzen Lobito Bueno, Paco zen bertxio euskeratuta. Bai. Imanol Arabaolazak, bueno. Eginako itzulpen moldaketa horretan. Oraindik jartzen dugu, batzutan, topaketan jarriko dugu bai bertxio hori, baina aurtengo himnoa esan dezakegula beste hau dela. Bai, eta zoragarria da urtero ere referentziazko kantutxo bat izatea. Musikak ere baduelako, maideralako lotura nahi gabe, ahozkotasunarekin, narrazioarekin, ipuina bera bada musika ez dagoenean, baina musika ere egon daiteke eta hor bada beste disiplinen arteko lotura bat. Bai. Ipuinak musikarekin lagunduta kontatu daitezke, baina ipuinak bere horretan ere badauka bere musikalidadea, ez? Nik uste dut ipuinak daukala bere ritmoa, bere entonazioa, bere badauka, bai. Hizkuntzak ere bai? Hizkuntzak noski, hizkuntza bakoitzak bere musika dauka, noski, imaginatu Marta mexikarrez kontatzen, edo gu euskaraz, ze desberdin da, ze polit, ze aberats. Galdetuko digu Martari, ipuinen berezko doinu eta musikatik, eta bere kasuan, Mexikoko espainolaren doinukeratik. Marta, estábamos hablando de música y de cómo los cuentos y la narración tienen una música propia, ¿no? Si en el lenguaje también está, además de en el cuento, y hacía referencia a Maider, ¿no? En tu caso, cuando tú cuentas un cuento, la musicalidad que hay en el propio lenguaje. Cuéntanos cómo lo vives tú cuando escuchas a Maider, por ejemplo, contar un cuento en euskera. ¿Qué música ves ahí? Claro, aquí está la cuestión de la música, de las palabras, ¿no? De la música del lenguaje, que es uno de los elementos con los que trabajamos las narradoras. O sea, nosotros trabajamos con historias, sí, pero entre otras cosas, y hay una que es muy importante y es la música, el ritmo de las frases, las entonaciones. Todo esto forma parte inherente de los relatos. Badago, beraz, errelatoetan, kontakizun horietan berezko doinu bat, baina hizkuntzarekin zerikusia duena noski esaldien, pausarekin, esaldien kolore horrekin, eta baita hizkuntzarekin berarekin ere. Zein da euskaldun ipuinen musika hori, Marta? ¿Cuál es la música de los cuentos cuando los escuchas en euskera? Pero ¿cómo te la puedo decir? Es difícil. ¿Está erreixa berantzuten? Claro, es difícil. A ver, tiene que ver mucho con el euskera en sí, pero es que es una cosita. Está también con el sonido, ¿no? del lenguaje. Sí, y es delicioso, es delicioso, sí. Sin embargo, Marta, badago hemen Mexikoko hainbat hizkuntzekin fonema edo kolore horiekin antzekotasuna. Hay cierta similitud con los fonemas y lenguas de algunas lenguas nativas mexicanas, ¿no? Cuando decimos Chichén Itzá, los vascos decimos muy bien Chichén Itzá. Hori gertatzen da, Mexikon esaten digute, nola? Edo, Xochimilco, edo, hay cosas en los fonemas, ¿no? Ahora va a ser que somos vascos. Baina badago, el propio color del lenguaje también marca un poco esa imagen narrativa, ¿no? Exacto, sí. Sí, da un paisaje, pero sobre todo también es esta herramienta paisaia bat ematen du, que hay baina que baita utilizar. erabili behar den lana bezau? No es gratis. Ez da doainik. Este es el kit de la cuestión cuando narras. Hor dago narrazioaren xarma. De cuando cuentas ahí el chascarrillo o cuando narras. Zerbait besterik gabe kontatzen duzunean, edo benetan kontakizunean, narrazioan ari zarenean dagoen aldea. Txampon baten truke, txampon baten truke, txampon baten truke. Eta gure kolore da, gure doinu hori zein da? Zein dugu guke musika, gure narrazioan. Martari galdetu digu, berak nola bizi duen, baina zuk uste duzu badaukagula berezko musikalidade bat, hola kontatzen hasten garenean? Bai, polita da entzutea kanpoti datorren norbaitek nola jasotzen du, Ze askotan igual gu ez gara konturatzen, ze gugan dago, azkenean. Baina guk bai daukagu gauza bat oso polita, nik uste dut direla euskalkiak. Eta euskalki bakoitza da, dauka bere doinua, bere, eta bai, oso aberatsa da euskera, ezentzu horretan, bai. Eskainiz, hain ikasonarekin, ikasi nuen.
asteazkenean aritu zen Marta Eskudero Ibarrako kulturetxean, Ahozahon aurrera egin zenuten noski, Elsi Salvadorren emanaldia ordizian, bertan ere aritu ziren, arratsaldez Marta Alzate eta Marta Eskudero, biko osatuta amai, gurekin dugu Maider Alzelai, bera gaur goizean izan da, okerrezpa naizea, abaltzizketan? Santi Bai? gatos. Abaltzizketako txalburu eskolan, eta gaurre saioaren atzetik ere baduzu ahozkotasunaren gala nagusi hori, Marta eta Martaren, Alzate eta Eskuderoren emanaldia arratsaldean eskoriatzen, gauean Marta Eskuderorena Tolosan Berazubi auzo elkartean, haze eguna daukazuen aurretik. Bai, tope, gainera, kanpoko artistei zuko guztiat, ez horregatik Marta gaur daukan maratoi bat, eta galdetu Maiderriar zemuz jondan gaur goizea, eta, bidanean egindako lana, porque ikastaroak eman ditu bai bidanean maia baltzizketan, eta ez dakit, emozionatzen naiz ikusten tribu guztia, bai umek, gurasoekin, Aitona Monekin, irakasleekin, denok areto txiki batean, hoiala beltzal jarritatzean, eta Maiderren ikaslek eta bera ere, ipuinak kontatzen, gari baten bezala, sutondoan kobazuro batean, ez? Maiari da galtzen dagoeneko doaia, normalean bera galdetzen du zuzenean, esan galdetu jozu, Maider, erantzu jozu Maiderri, Mairi mesedez. Hori. Nolako izan dago argoizeko tribuarekin izandako elkarlan eta topaketa hori. Zoragarri egisa esan, superpolita izen da, emaitza gaur bizi izan duguna aurrekin, gaur bai atzo, bidania goiatzen, bai. Egin ditugu saio batzuk, ahozkotasun tailerra deitu diogu, prestatu dute ipuin bat taldean kontatzeko. Eta gaur izan da, publikoaren aurrean kontatu duten eguna. Tartean nik ere ipuin batzuk kontatu ditut, baina gaur protagonistak beraiek izan dira, eta ikustera etorri dienak, eta oso zoragarri, Maiek esan duen bezala, ez? Tributxoa hor ipuinen inguruan, eta oso ederra. Bai, oso ederra izan da. Eta noski, goizean hori, arratsaldean berriz, esan da bezala, Marta Alzaterekin, lehenengo eskoriatzen, gero Tolosan bakarka. Marta Escuderok zer kontatuko dio entzuleari ahozao honetan? ¿Qué es lo que va a contar Marta Escudero a los oyentes, a los espectadores en esas dos sesiones de hoy por la tarde, por ejemplo, Marta? Pues mira, vamos a trabajar con Marta, que es la compañera. ¿Con Marta Alzate? Sí, con Marta Alzate. La Marta sin H. Marta con H. Y vamos a hacer unos cuentos de origen. Jatorrizko ipin batzuk egingo ditugu? Yo voy a contar el origen de los coyotes. Nik koyote itzultzeko lana ditut, izango da basa zerbait. Koyote. Baina, koyotea. Vale, koyotearen jatorria. Edo Canis Latrans. Canis Latransaren jatorria azalduko dugu? Zu kontatuko zuri? Cánido, flaco. Txakur argal bat? Especie de chacal. Txakalaren antzeko zerbait. Ados? Bueno, pues esto. Vamos a ir por ahí. Después vamos a seguir transitando por la geografía de México. Hortik abiatu eta Mexikon barrena joango gara. Una historia así truculenta de una zona y yo me voy a ir a otra historia truculenta de otra zona. Beraz, Marta Alzatek Mexikoko inguru bateko historio korapilatsu bati egingo dio referentzia, eta aldiz Marta Escuderok beste Mexikoko inguru bateko beste historia bat erontze egingo du bidaia. Se envidia, ¿eh? Después me voy a permitir compartir a una tradición que existía en México, digo después en otro espectáculo, que es los retablos, aquellos exvotos, ¿no? que se mandaban a hacer para agradecer a la divinidad los milagros. Beraz, ondoren beste manaldi bat daukanez, aukera izango du, beste giro batzutan murgiltzeko, eta hemen nik ere itzultzaia behar dut, erretaula, holtza, retablo kontzeptu erabili du berak, hoi egingo die erreferentzia eta hoiek helduta ere izango da narrazioan. ¿Hau ere korapilatsu izango da? ¿Este también va a ser truculento? Bueno, tiene su cosa, ¿eh? Tiene su cosa. Acaba con una caja de muerto, o sea que... Ui, ba. Badu berea, bai, nik, korapilatxua, ez da gitan kerra edo nola itzuli barko nuken trukulento hori, beldurgarria ere.
eriotz kutsa batekin, iotz batekin amaituko da historioa, baina hori Mexikotik etorrita ere, ez da hain harritzekoa. No, Marta, que acabe con una caja de muertos, una narración basada en algo que ha sucedido en México, tampoco es tan extraño. Bueno, aparte del imaginario no truculento de México. Es de lo normal, es lo normal. Arrunt xamarra izan daiteke. Beraz, beti ere jatorriari begira hemen gertatzen da zerbait, ez? Nazioartekotasun horrekin mundu ikuskera zabaldu egiten da, baina askotan uste aipatu duzuela, Maider, mundu ikuskera horiek batzutan badutela asko amankomunean, eta topatzen dituzuela helduleku asko antzekoak, begira desberdinak, oinarri antzekoagoak, ez dakit nola azaldu liteken hau. Bai, ala izaten da. Nik esango nuke gauza komunen baditugu ipuin guztik, kosmogonia guztik eta prisma guztik. Eta pixka bat berreskuratzen musikalidadea kontzeptua eta ipuina eta musika aipatu dugun leno. Hemen batzutan kanpotarrak, kanpoko artistek, esaten digute askotan ipuin tradizionala ez diren. Kontatzen dugunean, badirudi tradizionala direla, oso barneratuta daukagula gure mitologia eta gure ondarea zeintzu ziren. Eta orduan naiz eta, cuentos de autor edo beste ipuin batzuk kontatzen baditugu, cuentos de origen edo beste batzuk, askotan daukagu puntu hori tradizionala izango balitzu esela. Aha. Paradogikoa, Bai? Eta kilkerrak margotu dituzte bihotzetako pare. Esango nuke, Maider, zuk gaur goizean izandako emanaldi honekin, ahoz-aho jaialdian atxeden pixka bat izango duzula, baina beti dago, ez, jarraipen hori, beti dago, ez dakite, nahiko tribu den komunitate honetan horregote hori, eta pentsatzen dute, badagoela, ez, ahozkotasunaren gala nagusi hori ere hor aurretik, ez dakite, urrezko kalabaza sariak, badituzuela oraindik elkartzeko arrazoi asko eta politak izango direla, gutxi geratzen da, astebeteko kontuan gertatuko baita guztia iaia. Bai, hori da, gutxi gelditzen da, baina hor aldegun guztietan egongo gara, hor. Bai, guretzako kriston topaketa da. Kriston aitzaki elkarrekin egoteko, gure lanbide honetaz hitz egiteko, feedbackak egiteko bata besteari lehen komentatzen gentozen, ez? Polita da, beste kontalari batek zure saioa entzutea, eta gero feedback hori, ez? Zemo zeiru ditu jatzu hau, bestea asko ikesten da, eta guretzat da oasis bat bezala. Bai, hau zau. Marigo dingo eta kilkerrak margotu dituzte Milietako paretak elurretan. Mai Gorostia Pozo, apirilaren bateraino luzatuko da hau, baina esan dezakegu astebete etxo geratzen zaiola behintzat indarrean behar zaituztela, eta osasuna eta indarra geratzen zaizun hau bideo honetan. Gogokin etortzeko berriro bueltatzeko bigarren kafera, ni ostiraleroko hitzordu hauek magikoak dira nire bizitzan, badakizue, eta etorriko naiz, ez dakizue pilak noraino kargatuta. Nik ere faltan botatzen duten Mai Gorostiaga Rosetti mototik agurtze hori, baina... Joango gara prestatzen motorra! Maider Azelai, mila esker eta nahi duzun arte? Mila esker zuei. Eta Marta Escudero, mila esker, un placer. Luego hablamos del mezcal. Vale, perfecto. Zaindu eta seguiendo. Mejor lo tomamos. Ados.
irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Kantu polita. Oso polita. Konta guzu. Bueno, kronika batekin ari nintzen, eta, korteak nahiko luzea ziren, minutu bat, 30 segundu hori inguruan, eta elkarrezketa egin zuen aneurkirik, taberna batean izango zen, eta justo fondoan musika zegoen, da zegoen kantutxo hau. Bueno, kontua da, zuk esan zen egula, bazenola atentzioa desbideratzeko alako joera bat berezkoa. Ni beti, bai. Ni kontzentrazio maia oso bajua gat, eta musikarekin are gutxi. Claro, ez musika dagoena musikara joaten zara zuzenean. Eta hori pasaitzea izun atzen. Bueno, kontatzet pixkat, hori nire amona hemen bizi da. Eta ni Iruanaietako txikiena, eta beraiek hasi zian surfan nire osaba dela eta beste kirol guztietan bezala berain hartutik duten. Bai, hokei, behi. Tonu harrapatzen, gainera. Baina entzuten da aurkiak. Ba, eski justo, oida, neon eskia buelta maten hola estiratzen, eta... Lehen da ez dula, esan dut, estrellorako prestatu egiten da. Kantatzera doa, esan dut, hortien entzuten da. Kantatu egingo. Eta batean luzatzik eta egiten, eta antzematen da gaina mikrotik urrundu egiten zarela. Eta imaginan, momentu nuen ikusi. Zeni ikusi nezakien momentu egin. Baina ez nuen ikusi, eritzen jabetu. Batean barrez ikusi nuela baitan izutan. Zen pasa zaio hori ba. Pentsa, kortea bukatu zen hortiko 20 segundura do, eta imaginatu hori retomatea zer den. Zebanekien ja entzuleak entzun zidala niri kantatzen. Ez da. Imaginatzen nahi nahi. Zuri ere igual pasako zitzen, ez kantari, ez mikroa zabalik egotea. Kantari astea, bai. Korte bitartean, bai. Eta mikroa irekia eta beste kontu batzuk eta gertatu zaizkit. Bai, bat partikularra ez da. Bai, teknikariari sokorro esatea mikroa irekiarekin. Nik kantari ez dakit tokatu zait. Ni askotan tokatu zait. Bueno, listo, jazta, bukatu dau. Ez konturatzea preeskutxan bideoarean eukala pintxatuta eta agurtzea, ez? Elkarrezketa telefono bidez, publikoki agurtzea edo. Momentu zaitzait eskalagrorik gertatu eta eskerrak, ez? Nik daraman denbora gutxian behin mikrofona irekita eta korte bat ari zen entzuten tani. Oiuka, zenbat faltaba! Bukatzeko. Zerpergarria! Horrakorik ez du? Eski horretik esan dut. Bueno, ez humoretik ere bizi behar dugu. Eta nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, eta gainera, horrelako gozak gero erakustea lotxari gabe hori ere polita dela. Hori irratiaren partea. Bai, ez dago inolako zalantzariko. Goizeko 10:00 hasita, astelenetik ostiralera, naiz irratian, goizeroko tertulia. Keep calm and bigarren kafea. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. E diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. E chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza. Akaso norbaitek pentsatuko du gaur bossa nova giroan ariko garela, gaur Brasilio musikaren inguruko ez dakit, analisi sakonago bat egingo dugula, edo
edo ez dakit, edo saudade kontzeptuari buruzko hausnarketa filosofiko bat egin behar dugula, baina ez da kasua. Maialen Tellabide, arratsaldean. Ui ba, ze bastatzen da zure mikroarekin. Zirratian, isildu egin nahi naute. Ez, baina, aritu gara. Arratsaldeon, kontatu behar diogu entzulari, Igor Maialen Tellabidek piano joko duela, eta aritu gara, pianoa eta pianoan duen beste mikrofoneri probatzen, eta bata besteak irikita utzi, eta aldiz dagokiona itxita utzi dugula. Bueno. Eta nabari da, orain txitsi dudanean zure mikrofonoko hautsa, nik sala sentsazioa kentzen dela nabaritzen dut. Nik gauza horiek zitsu nabaritzen. Zea. Nik beste batzuk nabaritzen. Hori da. Tono aldaketak adibidez. Aha! Tono aldaketen inguruan hitz egin behar du. Ez ondo josideten, Bai. Sorgina, jostuna, pianista, dena da, Tellabide. Eta debako izan da, saregilere izan zintezken. Ez, behin sorgin jostun, saregile izatea ere, txak, hortxe. Debako irulea, historia hori existitzen da, hor debako elizan biderriera bat da, eta... Egon ematean kontatuko iguzu. Ez dut, ustez, ez dakitxo zendu historia. Bueno, asmatu. Igo gara orduan. Vale, hori aldetin. Eta bideatez kontadi ezagukezu, debako elizan izan dako pasarte misterio txua. Kontatu zenun, antena kontatu zenun. Zalantzan nuen, hemen goiuri eta kontatu tezenien edo antena. Bai, kontatu nun, bai. Ba... Tono aldaketaren inguruan hitz egin behar digu Tellabidek. Eta entzulen artean lehenengo galderi izan bat nola tono aldaketa. Zerri buruz egean. Lehenengo tonalitate bat zer dan jakin behar deun. Nahi sartuko detaia honditan. Hola, gainetik esplikatukoet. A ber, musika tonala eta tonala ez denak, gero klaratuko ez zer dan horin, eskala batean oinarrituta dago. Mundu guztiak zer dan eskala bat. Zazpi nota. Mundu guztiak ez daki. Bueno, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, sol, fa, mi, re, do. Zazpi nota. Horrela jendeak errexago galtzen du. Zazpi nota edo bost, edo sei, edo guk zazpi ezautzen ditugu. Bari, eskala batian oinarrituta dago. Eskala horren lehenengo notak tonalitateari izena ematen dio. Dotik azten baldin baga, do. Eta gero, eskala hortan noten arteko harremanak, distantzia handiago edo gutxiagoa daukaten, da ze ordenetan dauden, jartzen dio tonalitateari abizena. Alegia, mayor, menor, lidio, mixolidio, eta gauza bedanak ordun, lehenengo izena do, mayor. Hori da, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Orduan, zer da tono aldaketa bat? Hortik hasita da abestian ziar, beste eskala batera aldaketa egiten dugunean, tono aldaketa egiten dugu. Jasta, hori da. Bastante ondo esplikatu, Bai, esplikatzea egitea baino horrezagoa. Ondo egitea baino horrezagoa. Ez naho hain ziurre? Ez? Zubak ez ma buelta eman dizioten honi? Hola, oso simpleki esplikatzeko. Eske hori gertatzen, hainbeste dakizuek, gero gauza modu simplean esplikatzea ere koste egiten dela. Bai. Gu bezala garta gure gulertzeko moduan. Egitea askotan ez da inzaila, batzutan kostatzen zaizu, gero... afinazioa ondo egokitzea, abeslariak tonoa berbezala hartzea tono aldatzen den momentu horretan. Beste modu baten esan da, bakizu zera besti batek subidoi badakanean, eta ez dala bateria, ez dala tono aldaketa da normalian. Hoi da tono aldaketa bat. Gertatzen dana da... Jo, ez da bateria tono aldaketa da. Osa, ez da bateriak leku ederre orain ere. Esanet, ez dala bateriak fuerteago jotzen duela, edo orokorria mundu guztiak fuerteago abesten duela edo jotzen duela, da gorintzko boost bat egon da. Eta parkaidazu, Julen, ez dugu hemen inolaz ere baterien jarduna gutxietxi nahi, baina tono aldaketa baten aurrean arazo gutxien dituen musikaria beti izango da bateria, Julia. Dudik, pe. Noski? Horren saiotan, haizu, igual autono erdi jetxi behar dugu, estarria pixkatola dut eta bateria beti, bueno, bai. Bainontzekoak, ja. Ere bakiko dute. Bateria izaten da, ahotsak aizki daukan hori izaten ari dimitartean isildu gabe jotzen ari dira. Hori da. Bai. Tu pa, eta kajaren aroa estutzen hortxe. Eta pa, eski harmoniko bada, nahi, portzako hartzea. Baina bateriak afina hola izke, baietz. Bai, noski. Eta alde derra dago, Bai. Batez ere grabietan da hor nabaritzen da, baina bueno. Eta timbalak afinatzerakoan, ton-toti, ton-ton-tito-tito, ton-ton. Hori da, teknikola basic ez, ton bat, ton bat eta ton basea. Hori da. O bi iru bat, zain hola da. Hori, iru timbalekin, ba, hori, bi iru bat ez, pam, bi iru bat. Ni horraz nahiz iristen. Bai, ez da, baina galitu gane maialen zelota dira, pam, jakingo luke, gukez. Da, triada maior bat. Mi, sol, mi, do. Mi, sol, mi, ez, zer da. Do, mi, do, sol. Adibidez, edo beste edo zintonotan, ba, re, fa, re, la. Bito nora. Pa, sustrio maior.
Galdu naiz. Baina, fa sostenido mayor izango zen. Fa sostenido mayor izango zen. Bai. Bai, baina nik ingo nuke kantatu eta igual dio afinatu duz. Nik ingo nuke, pun, erkizonatzit, segi aurrea. Ez zaitatzen. Ez. Bueno, tonu aldaketen inguruan ari gara, bai, eta... Claro, tono aldaketak. Esplikatu edu zer dan, baina modu askotara naizke, bueno, asko ere ez, baina modu batzutara naizke lau edo horrelako zerbait, 3 edo 4 modu. Eta modu bakoitzeko adibide bat jarri nahi zu, eta gaina nahi gustatzen zaizkiten abestietan oinarrituz, ez? Lehenengoa jarriko du, favorez, inigo. Ja, guazen arira. Konrad izango da? Konrad, hoi da. Bueno, nahi balimazu introa aurra bota ze tope intro luziak. Ez, pasaintzea. Osa, introa bakarrik saltau, izango dira 40 segundu. Zozen nabaritu zuen. Tono aldaketa ez, baina aste zerbait nabaritu dezue. Modu aldatu da? Modu aldatu da? Nola modua? Menorti maiorrera, hola zara matez. Beste gauza bat. Ez da notekin zer ikusia. Ja, musikak eraman nau porai, eta burua porai nukan egin zen. Eta Julen, zuik zezo nabaritu ezu? Orain ez? Lautik 3 pasa. Konpasa aldatu da. Eta kontua da, besti hau bereziki zaila da. Ze konpasa aldatziaz gain, 24 konpasero, tono aldatzen du, 24 konpasero. Soluak junala, erabiltzen du zirkulo de quintas ditzen dioguna musikariek ez, eta orduan 24 konpasero tono desberdin batea dijoa. Eta kontua da, zeitxik ez deu nabaritu tono aldaketa hori, ze ez deu nabaritu. Nahiko, ez dezu ez da konpas, ia ez da konpas aldaketa nabaritzen, ze hasierako tonuan artian eta ondorengo edo helburuko tonuan artian akorde amankomunak daude. Amankomunian egon da oso zaila da benetan desberdintasun hori nabaritzia. Nabaritzen dezu, abesti osua entzunez gero, lehenengo minutuan da 5. minutuan artian, ze karo, ja inbeste aldiz jodue, da inurrutira jundia, orduan bai nabaritzen dezula, baina momentuan asko ze aguduo dago. Aguduago dago. Bai, atzerak adinez. Bai. Eta, bukaeran? Instrumentazioa ere agudotara joan da, baina. Baina bai, hor dago gakoa abesti hontan, honi ditze zaio tono aldaketa akorde pivote bidez. Zer da akorde pivotea? Lehenengo tonoak eta bigarrengo tonoak amankomunian daukaten akordeara hiltzea trantsizioa egiteko. Orduan, digamos, trantsizio hori oso leuna dela, eta nabaritu daiteke, bai, baina ez hainbeste. Ze gertuko tonalitateak dira, alegia. Batek pentsatu ezake, do maior eta fa maior urruti daude, ez 4 nota daude bat eta bestearen artean. Baina do maiorrek ez dauka armadurarik, ez dauka alteraziorik, eta ordea fak bakarrik si bemola dauka. Osa, berez nota bat da desberdina. Do eta miren artean distantzia gehiago dago, do eta faren artean baino. Hori da. Tonalidaderi dago kionez. Hori da. Eta da hori, alterazio sostenido eta bemolengatik. Zenola, fak bakarrik bemol bat duen, doren eta faren arteko, doren eskalaren eta fa maiorren arteko eskalaren artean, nota bat bakarrik da desberdina. Entzule, lasai, aurrera goaz, entzulea flipatzen ari da. Bueno, honen adibide beste bat, hasieran jarri dugun Xega de Saudade. Zergatik? Xega de Saudade letra erabiltzen du baita honetarako, baina bueno, lehenengo zatia dago menorrean eta bigarren zatia dago maiorrean. Berdina, la menor eta la maior, bueno, abeslariaren arabera, ze tonotan, ez? Altuago dago, basuago. Fa menor eta fa maior, baina. Hori da, bai. Baina lehenengo zatia dago menorrean, lehenengo erdia menorrean, da bigarren erdia maiorrean.
Eta bata da bestea lotzeko, erabiltzen dute bi tonalitateek daukaten akordea dela bosgarren akordea, sin más. Hor gehiago sartuko, baina bueno, aman komunian dituztela nota asko. Claro, baina bai, oso ez hitzaiten okurritzen da, beste bat, ostra, hau, egia da, entzun behar dezula osorik, nabaritzekoa, besti osoa entzun behar da, baina hor dago, eta gertatzen hemen efektua zein da, bossa nova hola melankoliko batetik, festiboago batera edo alaiago batera juten gala menorretik maiorrera pasatzen. Melodian nabaritzen da soloetan baino gehiago. Hemen dago Elian Elias piano izua ematen. Melodian nabaritzen da. Zein nun kantatzen duen berriz. Hasieran. Hau da baxuaren soloa. Baina lehen hau izan da hotxa? Hautsa hasieran dago, melodia. Baina bukaeran ez dakit. Maiorrera pasatzen danean ez dago ja. Eske ez nago ziur soloak nondik nola batzen egia esan. Begira da maiorreko zatia adibidez. Julen, hau igual interesatzen zaizu. Venga, samba. Jarrituko dugu eta aldatuko dugu estetikaz radikalmente. Jarri zazu, hau, oin dela ikitsikoa da, 2021. Hau da. Zautzen dugu? Bai, badakit zer den, baina bai, Bruno Mars da, ezta? Bai, Anderson .Paak, Silk Sonic. What you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip. In a robe. Drip. I look too good to be alone. My house clean. My pool warm. Just shake. Smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing. Bai, berkatu. Abesti hontan, daude tono aldaketa pila bat. Adibidez justu oraintxe entzun deguna, ez degula ia entzun, baina hortxe zegoen. Baina honek abesti honek batez ere daukana da, deitzen zaiona prozesu modulantea. Alegia, ez da akorde batekin edo konpas batekin konpontzen den zerbait, baizik eta ez dakit, izan daiteke zubi oso bat, edo inkluso, ez dakit, 16 konpas inguru, 12 konpas, erabiltzen dezunak, joateko tono batetik bestera, eta bitartean, nahizu nahi dezakezu, A puntutik B puntura iristeko. Eta gustatuko zitzaiten hau pianoan jotzea, ze oso efektu kuriosoa da, eta oso gutxitan entzuten da horrelako zerbait. Adostuaz. Unless you like, if you smoke, I got the haze. And if you're hungry, girl, I got the lace. Oh, baby, don't keep me waiting. There's so much love we could be making. I'm talking kissing, cuddling, rose petals in the bathtub. Girl, it's jumping, it's bubbling. I am playing no game. Bale, teiabide ikusten dugu dagoeneko, eta teiabide entzun dezakegu dagoeneko pianoan, ere? Nik zuek ez zaituztet entzuten, baina, ez dut musika entzuten. Ez, baina guentuten gaituzu, ez? Abesti hau dago, tono hontan. Do maior. Eta joaten da ona. Oso ez daia bestalde batea behitu da piano jotzea, baina, re bemol maior. Dago, oso gertu. Osea, pianotan, alboan dago, gertatzen dena da, do maiorrek ditu dana tekla txuriak, eta horrea re bemol maiorrek ditu 5 tekla beltz eta bitxuri. Osea, alterazio aldetik askoz ere pisutxoago. Eta, klaro, batek pentsatu dezake, tono aldaketa goruntze egiteko prozesua ere goruntze egingo duzula. Ba ez, hauek egiten duten da, karreri hartu, eta gero tono berria bota. Eta oso gutxitan entzuten da hau. Benetan rekurso oso ona da, ze efektua askoz ere nabariagoa da, osea, gehiago azpimarratzen da. Orduan, bukatzen dute hemen estribilloa, jotzen dute hau, eta doaz ona. Eta gero, jaisten dute guztia tono bat. Beruntzuaz, nabaritzen da ez, nola, hemen gauden, eta beruntzuaz, hemen egiten dute. Ona.
tonoz aldatu dute. Eta zuetza konturatu, baina goruntz jundia, berez. Pianoan eta basuak demora guztian beheruntz egin du, baina gero efektua berez, da hemendik ona pasatzea. Kontua da hori, bidea dela aldrebesa. Osea, egin beharren hau, egiten dute hau. Oso raroa da. Baina oso dotore geratzen da. Bai, hori da. Harmonia aldetik aberatsa geratzen. Oso aberatsa, bai. Eta orduan erabiltzen dute zubi oso bat, bai, trantsizio oso bat, modulaketa egiteko. Eta gero usten dute estribilloa ja tonu berrian. Da egiten dute akorde berdinak, baina tonalitate berrian. Eta zuk nabaritzen duzu abestiak lertu indula, baina berez ez dezu beste sentitzen tono aldatu delako, baizik eta instrumentazioa eta platerak eta ez dakiz zer delako askoz ere dirdiratsuagoa edo, baina berez tono aldaketa bat egon da. Eta indutena da hori karreri hartu atzeruntz, eta gero bota akorde berria. Oso kurioso. Oso kurioso, bai, interesgarria da, bai. Ondo da, Maialen Teiabide badatorre berriz ere gure maira, kamera ajustatuko diogu bitartean, baina mikro irekita dauka, beraz konta diezagula gehiago. Linea hontan dago abesti bat oso ezaguna, nik uste mundu guztiak ezatzen duena dela, Ain't No Mountain High Enough. Wow, benetan, Bai, berdina egiten dute. Entzungo dugu. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain. Eta tono aldaketa hau, barkatu Maialen. Bai, orain ez dugu entzun, dago erdirago, baina, bueno, jakin dezazuen, prozesua kasu honetan bai egiten dute, beraien interludio moduko hontan, nabaritzen da, dijoazela akordea puzten, eta tono berrira iristen zarela. Hemen ez dute egiten nola karriria hartu eta gero tono berria bota, baizik eta interludio erabiltzen dute hori, espektatiba handia sortzeko eta gero ja tonu berria aurkezteko. Eta, baina bestela, mugimendua berdina da, tono erdikoa, alegia oso gertu dauden bi noten artean, bata bestearen alboan dauden bi nota, kasuntan si menorretik do menorrera doaz. Baina bai, hasieran hau esplikatu behar nun, baina gero entzun nun Leave the Door Open, da esan nun, ostras, begira, amen. Ez da, hau. Erabiltzen dute gero hau eta gero garatu egiten dute. Egia. Hemen jato nuz aldatu dute. Bai, golpe handien dut. Orain, begira. Eta tono berria. Baina entzun dezu ez, nola iaztubian egin duten pausutxo bat gora. Kintatik etorri dira? Ez. Ez zain nola egin duten, baina nahiko errex sartu zaila. Lehenengo, dana sus 4 bidez, ez nahi sartuko. Baina, bueno, akorde oso berezitxo batzuk ere abiltzen dituzte, toki batetik bestera juteko, baina ez dute bost bat mugimendua egiten. Baina hor, entzun dezakezue baita, nola dagon interludio bat edo prozesu bat, tono berria prestatzen dizuna. La temazo, por supuesto. Marvin Gaye eta Tammy zerbait. Haztu intzaitan izan. Nik esan nahiko nizuke, baina ez dakit. Bueno, hor entzun dugu Ain't No Mountain High. Eta orain, datorren abestia, honi saio bat dedikatu altzaio, temazo honi, ze izugarri hona da, baina venga, ia konpasa harrapatzen dezuen hori lehenengo. Ezinez kontatzen, zazpira iritsi naiz, eta hori iruditu zait, baina gero harmoniarekin nastu nau. Zazpiko da? Introa zazpian dago.
temaren zatik gehiena zazpian dago. Da gero ja kakaztu iten da 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2, 3, 4, 3, 4. 5, 4, 3, osea, horrek futbolean jokatzeko estrategia ematen du, ezta? Ja, bez, baina, osea, oso organikoa entzuten da dana baietz. Ez du, osea, ez du, oso, ez dago mosketarik, bat eta bestan artean orduan oso organikoa da. Ez temazua, Have You Heard? Usteet, konservatoriotan danok jo nahi deuna bestizia dela, Pat Mezenirena. Ez que Pat Mezenik bere saioa merezidu, osea, bere soinua sortu du, eta inork ez daka Pat Mezeni soinua, tal cual. Niretzat da hola morea arroxa demora guztian, eta urdina. Oso polita. Bakizu nik movida hauek dituela dana, baina bueno. Sinestezina da, zeia bideren sinestezia. Bai. Bueno. June, baina zomen altzinen. Horpeia rara jartzen izki Junek. Kasu enten, tono aldaketa dago, baina hemen tono aldaketa da zuzena. Osea, ez dago trantsiziorik, ez dago aman komuniko akorderik, ez dago ezer. Daude, puntu baten da besteragoaz. Jasta. Eta horren adibide, eta gainera, klaro, kasu honetan, egiten du oso toki estrategikoan. Egiten du gitarrako soloaren erdian. Erdian. Da orduan, aspergarria izan daiteken zerbait, derrepente, nabarituko ez du. Jarri hurrengo kortean, mesedez. Ara. Do menorretik do sostenido menorrera pasatuko gara. Do, baina, nik beharret momentutxo bat, hau egiteko, eta, bueno, Pat Mezeni, kortxea garbienak. Entzungo dituzuen kortxea politenak eta garbienak. Hau hasiera da, inigo. Ez dago jarrita... modulazioa, baina uste... Serio? Gaizki indet kortia. Ez, igual nik irik gaizki. Audio asko daude. Ez, ba... Ni konfunditu naiz. Bilatuko dugu modulazioa. 250 zerbait. Hori da, bai. Jarrituko dugu entzuten. Hau dago du menorren. Komunera joan eta fusak botatzen hasten da Julen. Karagarria. Adi. Entzun dezute? Bai. Nola aldatu den? Apurtxo bat? Bai. Oso sutila, oso sutila, baina jotzen zaudenean hau, amertzara superadi. Aldatzen duzu posizioa, ez dago trantsiziorik, ez dago ezer, aldatzen da eta punto. Eta, klaro, soloari interesa handia ematen dio, ze aspergarria, osea, klaro, entzuten dizu de taka, kortxea guztiak, eta bueno, hemen dago gitarrista hau jo, da, repente, zerbait berria, bai, ize berria bezala. Bai, hori da, eta mantentzen du tonalitate guztia bukararaino. Osea, ez da berriro itzultzen hasierakora, baizik eta ja, mantentzen da, osea, zerbait simetrikoa egiten du, esan dezagun. Eta, kiston tema guapua. Ez que, tema analizatzen egon naiteke orduk eta orduk. Bueno, beste batera gutziko dugu. Have You Heard bakarrik, espezial Have You Heard. Baina, bueno, bai. Entzuten dezuek Jesu Kriston gitarrista dela. Bai. Eta hortan ez dago zarantzarik. Linea honetan bakizu beste ze tema daun. Show Must Go On. Queenena. Ditu, hau da Men in the Mirror. Uste dut gaur teia bide etzara oso finibil izena jartzen guzi. Joder, igual ni konfonditu naiz, bai. Bai, baina... Bestela jarri hasieratik, Show Must Go On, ez dio importa. Bai, hemen ja dago. Hoi da, si menorren dago. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero,
another mindless crime behind the curtain. Show Must Go Onek ditu bi tono aldaketa, eta biak modu berdinean egiten dituzte. Bata dijoa do sostenido menorrera, tono bat gorago, gainera justifikazio aparenterik gabe, eta besta dijoa fa maiorrera. Hori bai dagoela urruti, isitik fara, bai, zedia bi edo hiru sostenido edo bemol bat. Daude lau pauso, ez, batetik bestera. Eta gainera, kuriosoa da, Show Must Go On, naiz eta igual ez dugun lortzen entzutea, berdin dio, tono aldaketa, gaude si menor batean oso iluna, entzun daiteke bezala oso grabea, eta fa maior da askoz ere argitsuagoa, alaiagoa, hemen do sostenido menor, aldatu du. Porque sí. Baina, bueno, aldatzen du tonoa letrarekin batera. Hasten da hitz egiten gauza positiboei buruz. Eta orduan beste tono batera dijoa. Eta honen ari da urrengo puntua. Dela nola tono aldaketak egin daitezken letraren arabera. Men in the mirror, mesedez. Banoa, hemen... Hori da. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the street without enough to... Dago sol maiorren. Badago puntu bat, neri iritzu zait munduko tono aldaketa onena. Ze isilune badago, mundu guztiak change esaten du, dela aldaketa tono aldatzen da. Ja change aldaketa tono aldaketan dago. Maravilloso. Ez dindaun Tokio biagoan. Ze bai tono aldaketa da, bai hitzak. Letrak esaten du change. Hitzak esaten du change, eta orduan aldatu iten da. Perfecto. Badakazu hortik, kurta. Bai, hemen digator bai. Wow, ze ona. Directo, sin contemplaciones. Change hitza, tono aldaketa. De sol mayor, la bemol mayorrera. Hala, a tomar por saco. Solucionau. Nahi genuen abesti honi subido jaman, eman diogu, jazta, gainera garrasika, koro oso bat, berare bai, ez dakit zer. Da, tono aldaketa hola potoloena da borobilena. Bai, dudario, Eta nire iritziz da hori tono aldaketa onena, ez dago zalantzarik, ez dago disimulatu, ez dago sofistikaziorik, ez dakit nola esan, dago direkto. Da, bukatzeko jarri nahi dizuet Beyoncé. Zer ez dut inoiz jarri Beyoncé hemen, da, oso gaizki iruditzen zait. Love on top. Goiuri jartzen du ezkezkatu. Bueno, vale. Asko. Love on top. Bukarar arte ez dira tono aldaketak entzuten, baina esken hola Beyoncék nahi du nahin dezaken bera bestiakin, bukara aldera 5 edo 6 aldiz aldatzen du tonoz. Detik gora. Eta gainera nola love on top. Ez? Gora. Top, ez? Goian. Letrarekin baitare badoa. Eta kiston temazua iruditzen zait. Temazo baiet. Bai, oso kantu hona da. Hau zuzenekoan abestuzun da, erakutzizun nola orduan zeon. Zeraman lentejuelaseko txaketa more bat. Ez da gizemat aldiz ikusiten bideo.
Giro honetan, Love on Top jarrita guk agurtuko dugu gaurko saioa, eta baita astea ere, Maialen Teiabide, datorren ostiralera arte, hemendik bira arte, ez da egin noiz egokituko zaigun, baina laizter izango da. Perfecto. Julen goiko txarregozo, asteburuna pasa. Berdin. Eta zuek entzule, asteburuna pasa, baina pasatu gabe, astelenean, 4:05, hementxe bigarren kafean izordu daukazu eta. Izan ondo, aio. Jo. Keep calm and bigarren kafea.